Paulino! Hombre, ahí va. Ze guapo bufanda ginta dena. Gua sarrufino gara esatezun. Bufandeak ikusuz, otzik ez. Paulino, bordatxo eta bena, ze bat urte melanean? Poste, igual, amaus bat urte bai. Putxiko aldeak zer dagoen zukalde hortan, ze sekretuak daudan. Etorri nekin. Venga, guazen. Hau txeta bazuk aldea, Paulino. Bai. Ez de gaundia, baina ikuste zuen, taga. Bordatxeko las estrellas, los platos estrellas zeintzu dira. Aragi osila, kroketak, mingaina pipar berdiakin, eta hor da izpikoa. Eta hor da izpikoa. Eta sandiak alere, mingaina. Haure probatu imarko dit, Paulino. Eta jendea kanpotik etortzen da, hau jatea. Propio jate, bai. Ai, que buena esta la lengua de Paulino. Cuidado. Baina enteatu nuk, Itzala, artista, izugarria urdai azpikoi ezurrak entzen. Ikusi nahi dezu. Bai, guazen joango bituk. Bera, guazen. Zuan zurretik. Eta ben importantean asirako zeizaten da. Beroketak. Girekin ingo edo, Paulino. Ah, koño, musikarekin. Hala, gira. Azimara, beroketa, hala, gira. Hau ala, beroketa. Importante, nabik. Importante, ya berotu. Importante, fuera. Mira, izarritan guaino. Ez egitek iztutu, eh? Agotxe sartzen da? Hori da. Izu zaigo soa da kanona. Eta gio, trakata. Taka. Ez dago ya. Maravilla! Prua, bai, ai, ai. Ja dentistara jo marrano. Hostia, paste esa cuenta de Paulino. Oi, oi. Bueno, Paulino, hau ikusita ondoren flipatuta utzi diak. Beira zainik zer duen hemen. Nikin joku bat, hau da supermerkatu aurkitu duan merkena. Nire urdai azpikotan erea, ea asmatzen duten zein den zurea, zer duitzen zait. Pero, denak asmatzia. Eber zinen, Paulino urdai azpikotan. Xasta, venga, Paulino. Bordatxok lortu du, elitzi geren, kalitatezko zeilua. Hala zera, pasak edutxe. Honore bat, lotxe. Lotxe. Apa. Erki galditu da, guazen, Paulino. Egunon! Egunon! Que sorpresa! Que sorpresa! Ea asmatzen duzuen, Paulino nazein den bai? Oh, ojo! Las apariencias engañan batzutan, probatu! Oh, ojo! Ik hau esaten dut, ik, iperriti probatu nahi dut. Amiga, kara! Katxiki ezenta, Ibar, ze beste esatitxo da, probaza! Venga, kemen! A ver, zezaten dut. Zein da Paulinona. Zein da Paulinona. Zein da Paulinona. Hau, dudak dituzu. Edo zuek nahi zuten men gure kontura bazkaldu. Gitako bat, karo. Ire urdai azpikoa ze plateran zeok. Pentsatu ongi, pentsatu ongi, Paulino. Pentsatu ongi. Zein da, ara? Ze pasatzen da, zu patata batzuk, unaz braba, zerbait, kariño. Zein da, Paulino, gaina bujandar erorizik, ala bujanda. Dudak dituzu. Paulino hori? Brillua, a ber. Paulino asmatu dute? Hala xeda, asmatu dute, Paulino. Hala xeda, osongi asmatu dute, Paulino txapelon. Paulino, haze ripolitia dakazun. Huelurreko ondo, eta bereita, zer mauzadet, eh? Hau joku bat da, eh? Ea asmatzen duzuen, zein den Paulinoren urdai azpikoa. Ik, enten ditzen duk, kuidao. Nunca hau esango nun. Lurrek hau esango luke. Zuk tokatio, dudak dituzu, osongi. Hoxe ditzen zait, ba nik ere urdai azpiko una ekarri dut. Hau. Nik ere uste du, hau. Hora, Paulino. Bai, ik irabazidek. Ai, alaxe da, alaxe da. Denetan asmatzen dut, eh? Bueno, placer bat izan da. Aio, nireko. Bueno, ba ikusten duzuen ere plateran urdai azpiko geratu da. Paulinoren platera utxi dago. Horrek zer esan nahi du? Bordatxoko urdai azpikoa hobena izan dara. Alaxe da, the winner is Paulino! Paulino!